Bai, oso polita izan da, lehengo urtean jokoak izan ziren, eta bueno, egia da oso gertu izan diala mundialak ekainean, ez da normalean hola izaten, eta bai, asko disfrutatu dut, emaitza honekin, eta batez ere taldekideekin disfrutatzen. Asko politagoak izan dira taldeka lortutakoak, bai, erreleboak oso politak izan dira, aurten aldaketa egin dute, aurten erreleboak mistoak izan dira, eta bueno, bai lau bidereun libre eta bai lau bidereun estiloetan, domina lortu ditugu, eta egia esan oso talde hona dakagu eta asko disfrutatu beraiekin. Azkenean, ondo egiten dudan froga da, konfiantza gehien bat froga horretan daukat, orduan ni oso gustora nabaritzen naiz, baita ere taldekideekin, lehiakideekin berriz han ikustea, eta bereiekin lehiatzea gustatzen zait, orduan berdin disfrutatzen dut. Gerik asko gustatzen zait, asko gustatzen zait entrenatzea, bai uretan, bai gimnasioan, eta nik uste gero txapelketetan ondo errenditzeko puntu garrantzitsu bat hori dela, egunerokotasunean disfrutatzea. Tokioko domina eta aurtengo dominekin beste konfiantza handiagoa dakazula,